Oazen harira, 10. zenbakia, ur lurrunaren ilusioa. Zeure buruare esaten diozu, lasai, lurruna baino ez da, zaporedun airea da funtsean. Sentitzen dut zure burbuia lertzea sandia ezoztuaren zaporearekin, baina hori gezur biologikoa da. Zure gailua ez da gura irakiten duen teontzi bat. Miniaturazko planta kimiko bat da. Benetan arnasten ari zarena ez da lurruna, aerosola baizik. Lurrunak ez duela kalterik egiten dirudi, sauna lasaigarri bat bezala. Aerosola benetan dena da, partikula mikroskopioz betetako laino bero eta itsaskorra. Likido magnetiko horren oinarrea propilegikoa eta gliserina izaten da. Ezagun egiten zaizu. Diskoteka merketan kemakinek erabiltzen dituzten kimiko berdina dira. Lurruntzen zaren bakoitzean burua sartzen ari za klub bateko kemakinan eta arnasa hartzen zorabiatu arte. Edo pentsa ezazu horrela. Gorputzeko desodoranta zuzenen eztarrian bustitzaren eta spa tratamenduaren dela itxuraren baliokide biologikoa da. Kalaba bat ematen duzunean horietako bilioi partikula zure mia eta eztarria estaltzen dituzte. Goxo-goxoa dago, baina gero biriketara bidaiatzen dute eta albeoloak estaltzen dituzte. Pringue kimiko geruza batekin itota ez hiltzeko behar dituzun zaku txiki horiek. Uste duzu dragoi moderno bat zarela hodeiak botatzen, baina zure biriken barrualdean xarabe industriarekin margotzen ari zara. Bederatzigarrena, kimikarieroaren esperimentua. Begira zure bapearen etiketa, gauza inozentek esaten ditu, esien eztanda zapore adibidez. Goxo ematen du, ezta? Kalorerik gabeko poste bat arnasten ariko bazina bezala. Baina hemen dago tranpa hilgarria. Zure urdaia azido indartuzko putzu bat da, xerrek disolbatzeko eta bakterioak suntsitzeko diseinatua. Zure birikak belaki arroxa eta delikatuak dira, eta izua sortzen dute hauts gehiegi arnasten baduzu. Industriak osagai seguruak erabiltzen ditu jateko, baina horrek ez du esan nahi seguruak direnik arna sartzeko. Har dezagun ziren baldeidua. Kanelari zaporea ematen dion kimikaria. Opil batean bikaina da. Biriketan zelulak hiltzen ditu eta mina eragiten du. Huel benazaldeido hori, almendra usain aberatxe hori, gasak zure arnas bidean arraitzen dituen bezala. Lixa paperak esnifatu izan bazenu bezala. Eta okerrena da, ez duzula botilan dagoena bakarrik arnasten. Aril metalikoan zuko hori berotzen duzunean magia kimiko iluna gertatzen da. Molekulak apurtu, kozinatu eta fusionatu egiten dira konposatu mutante berriak sortuz, zientzilariek ere ez dakitenak. Zenbat eta beroago, orduan eta kaotikago bihurtzen da zopa kimikoa. Inoiz zure baperrak zapore arrara badauka, zorionak, propilengilikola molekula kaltegarrietan deskonposatzen ari da. Zure arna sistema kimik clandestioko laborategi bihurtzea erabaki duzu, eta zu zara lertzear dagoen matrazea. Hitz egin dezagun zure odei makina txikiaren bihotzaz, metalizko bobinaz. Zugu itxaskor hori laino bihurtzeko, alambre zati txiki horrik abuztuan asfalta baino beroago jarri behar du. Eta hemen fisikak zaplasteko bat ematen dizu aurpegian. Metal merkea, bero zikloetan dagoena, erori egiten da. Ikerketek aurkitu dute lurruna ez dela zukua bakarrik, partikula metalikoen zopa bat da. Aluminioaz, burdinaz, berunaz, kromoaz, zinkaz eta nikelaz ari gara. Funtsean, ez duzu espinakak jan beharrik burdina lortzeko. Zure USB magikoa zurrupatu besterik ez duzu egin behar. Historiako mineral gigarririk ergelena da. Metal mikroskopikoko txiribilak arnasten ari zara zuzenean zure biriken sakonera. Galdatzen ari den baranda erdoildu bat miazkatzea erabakiko bazenu bezala da. Metal horiek albiste txarretatik hasi eta zuzeneko toxikoetaraino aldatzen dira. Biriketako narritadura, bronkitis kronikoa eta arnas hartzeko zailtasuna egiten dute. Eta nikela kantzerigenoa da arnasten denean. Benila zaporea gozatzen duzun bitartean, zure birike egunak ere desagite industrial bihurtzen ari zara. Zorionak, Iron Man kudra eta penagarria bihurtzen ari zara. Mundua salbatu beharrean, metal astunak pozoitzeagatik hiltzen dena. Zazpigarrena,
palomiten birika efektua. Zure birika sentikorrak dira. Oxigeno garbia gustatzen zaie eta beste guztiak gorrotatzen dute. Baina egunero aerosol kimikoekin bombardatzen dituzu. Laino hori sartzen denean, zure sistema immunologikoa ez da lasaitzen lurrinaz gozatzen. Gerra nuklear modua sartzen da. Zure gorputzak inbasioa detektatzen du eta izua sortzen du defentsa zelulak bidaliz hondamendia garbitzeko. Ezin duzuen ez hori garbitu, emaitza antura masiboa da. Zure birikak puztu egiten dira eta likidoz betetzen hasten dira. Zelula zaindariek ustez, arnasbideen sarrera babestu behar dutenak, amore eman eta hil egiten dira bete beharra betetzean. Zure bronkietan ilarre mikroskopio bat sortuz. Gauza okerra gotzeko, zure gorputzak muki gehigarri asko sortzen ditu inbidatzaileak kanporatzen saiatzeko. Beraz, hortze ere faltarekin, sibilantziarekin eta bularreko minarekin. Ezturka 80 urte izango bazenitun, bezala 14 urte baino ez dituzunean. Erretzaile baten birikek tximinia zikin eta beltz bat iruditen bitartean, zureak esponja guztiak dira, gorri inflamatua. Zure arnasketa sistema lohi toksikoko zingira bihurtzen ari zara, zure fluidoetan poliki-poliki itoz. Aire normal aspergarriegia iruditzen zitzaizulako, eta etsipenez behar zenuelako mango tropikalean jakitea. Seigarrena, ordaindu gabeko gizako baiak. Hemen dago egia beldurgarriena, inongo lurrun dendak esango ez dizuna. Ez dakigu zer gertatuko zaizuen 20 urtean. Merkataritza lurrunketa hamarkada batez bakarrik existitu da, eta hori medikuntzari dagokionez, kliskada bat baino gutxiago da. Voluntario gisa, izena eman duzu giza historiako esperimentu medikorik handienean eta kontrol gabekoenean. Eta horregatik ere ez dizute ordaintzen. Izan ere, laborategiko arrati dezateren privilegioa ordaintzen ari zara. Egungo zientzia nahastua dago. Ikerketa gehienak erretzaile horietan egiten dira. Eta haien birikak hondamendi bat ziren lurrun bat ukitu aurretik. Eta horrek datuek zikintzen ditu. Baina inoiz zigarrorik erre ez zuen genio horietako bat bazara eta zuzenean lurrun hartu baduzu, zorionak, grial santua zara ikertzaileentzat. Kobaia fresko eta garbia zara, ikasteko prest. Lehen eskala handiko ikerketa ez erretzaileekin apenas hasi zen 2024ean. Urteak beharko ditugu emaitza eztabaidaezinak izateko. Beraz, zure lurrun lainoa freska erradiaktiboaren zaporez gustatzen duzun bitartean, medikoak eserita daude bere liburusken zain. Begira eta galdezka ea zer gaixotasunari berri eta exotiko garatu duzun lehenik. Denbora errealean zure hilkortasuna probatzen ari zara, agian ez da zer gertatuko, edo 2050ean zure izena daraman sindrome mediko izugarri bat egongo da. Edonola ere, eskerrik asko zientziaren izenean egin duzun sakrifizioarengatik. 5. zenbakia, nikotinazko dutxa. Lurrunketaren benetako beldurgarria da sistemaren zenbat nikotina injektatzen dizun konturatu gabe. Zigarro tradizionalekin muga naturala zegoen, kiratsa zerien, eztarria erretzen zituzten eta 2 aldiz jarraian hautsontzi bat miazkatu zenuela sentitzen zenuen. Zure gorputzak oio egiten zizun, nahikoa da. Baina lurrunak segurtasun biologikoko balazta hori kendu du. Lurruna leuna denez eta ez heriotza usaina, fruta fantasiarena baizik barrualdean ikasgelan edo izarapean egin diezakezu ordu luzez. Arratsalde batean 2 zigarro paketeren baliokida kontsumitzea hain erreza denez ez duzuz nabaritu ere egiten. Zure garunari nikotina puruko goi presioko dutxa bat jartzen ari zara. Zure dopamina hartzaileak erretzaile baterano bat kolapsatuko luketen dosiekin betetzen ari zara. Esklabu kimiko bihurtzeko modurik eraginkorrena da. Lehen hortzera egiten behar zenuen eta sufritu zure dosia lortzeko. Orain, eraso egin dezakezu gainezka sofatik mugitu gabe. Zure garuna, bira entrenatzen ari zara substantzia hori oxigenoa behar duen, bezain beste behar duela pentsa dezan. Zure neurokimika bakarrik askatzen den rehen bat bihurtuz. Makilatxo disdiratsua xurgatzen baduzu, arnas txarra maila olinpiakoko adizio batengatik aldatu duzu. 4. zenbakia. Nerabeen garuna jakeatzen. Nerabe izatea amesgaizto biologikoa da. Zure garuna funtsean eraikitzen ari den obra bat da. Hormonak mozkorrak eta erabaki txarrak kudeatzen dituena. Baina zuk erabakitzen duzu ez dela nahikoa kaosa, eta nikotinazko granaba botatzen duzun nasketan. Nikotinak ez dizu une bateko subidoi bat bakarrik ematen. Literalki,
gertatzen ari den adimenaren iturburu kodea egiten du. Urte hauetan, zure garuneko hartzaileak gose eta superaktibo daude, eta nikotina gehiegi estimulatzen ditu frijitu arte. Zure sari sisteman berrirazten ari zara. Benetan, ondo edo osorik sentiarazten zaituen gauza bakarra lurrun toxikoa arnastea izan dadin. Zure garunari erakusten ari zara zoriontasuna plastikozko kartutxoetan datorrela, ez benetako lorpenetan. Zure garuna entrenatzen ari zara arrain urreztatu baten arreta izateko kafe gaindosiarekin eta hori txiki baten bulkaden kontrola gozoki denda batean. Ikerketen defizit kongenatiboekin eta gogo aldartean nahasmenduekin lortzen dituzte hori. Eta hori mundu dotore eta zientifiko bat da, esateko tonuagoa eta tristeagoa bihurtzen ari zarela apropos. Zure jargarrea sabotatzen ari dira instalatu aurretik. Sistemen aurkako errebaldea zarela uste duzu, baina egiatan etorkizuneko zure nia programatzen ari zara heldu irrikatsu bat izateko. Kontzentratzeko edo poza sentitzeko gai ez dene kirten zaporeko txupet elektroniko baten laguntzarik gabe. Hirugarrena, adar bakar zaporaren trampa. Izan gaitezen basatik zintzoak, lurrunak nikotina, metal astun eta disolbatzaile industrialen nasketa bat zer den jakingo balu, inorrez luke joko, ezta makila batekin ere. Inorrez da esenatzen pentsatuz. Zegoa propilen jigol bero pixka bat arnastiko gaur goizean, baina lurrun industria deabruzko adimentsua da. Bozoi azukre nahikoarekin estaliz gero, jendeak irentxiz ezik, erosera egingo dudela jakin dute. Azukre urdinezko kotoia, adar bakarreko izozkia eta gominola lerketa bezalako izan barrigarriak dituzten zaporez bete dute merkatua. Ez gaitezen engaina, zapore hauek ez daude diseinatuta 50 urteko kamioilari bati egurea bi tabako beltz baketeak uzten laguntzeko. Kirurgikoki diseinatuta daude haurrak eta nerabeak lortzeko. Planetako marketing zikinenetakoa da. Helduentzako droga adiktibo bat hartzea edo Happy Mealen jostailu bat balitz bezala paketatzea Troiako zaldi perfektua da. Zure biziraupen biologikoaren senak oihukatzen dizu ez duzula sute batean kea edo lurrun kimikorik sartzen. Horrek, oroar berehalako heriotza esan nahi baitu. Baina lurrun horrek, amonaren gaieta laberatu berrien edo itsas freskagarrien usaina badu, zure garunak ez dizu arrisku seinale guztiak ezagutzen eta atea zabal-zabal irekitzen du. Zulara eta goizitiarreko sistema zaporeen emaile artifizialarekin desaktibatzen ari zara. Zure arima deabrori saltzen ari zara, eta okerrena da deabrok ez duela saiatu ere egin behar izan. Infernuak marrubia dakiela agindu behar izan zizun. Bigarrena, infernuko abstinentzia sindromea. Nikotina uztea ez da itura txar bat uztea. Exorcismo kimikoa da, eta deabroa ez da borrokatu gabe. Nikotina da, alde handienarekin, andregai psikopata eta sustantziak. Izugarri ondo tratatzen zaitu berarekin zaudenean, baina apurtzen saiatzen bazara, autoa erretzen dizu. Baitu zure txakurra eta ondatu zure bizitza. Uzten saiatzen zarenean, zure garuna dopamina erraz horren mende egoteko egokia izan dena, erabateko kolapsoan sartzen da. Ez da kapritxo bat bakarrik, zure gezurraren barruan ziztada bat da, urruna ezin duzuna. Herrikaz, deprimituta eta suminduta sentitzen zara, eta hiru geletara arnasa hartzen ari den norbaiten soinuak gorroto krimena egin nahi izan eragiten dizu. Aritasun naturala, sentitzeko duzun gaitasuna, desagertu egiten da aldi baterako. Mundua krisi eta miserable bihurtzen da. Ez delako hala, zure burmuineko kimika porrot eginda dagoeneko baizik. Eta ez ezagun goxea daztu. Nikotinak zure goxea zabatzen zuenez, sabela uzten dizuenean zulo beltz baten goxez esnatzen da. Lurrean hiltzatuta ez dagoen guztia jan dezazun eskatuz. Zombi insomnek goxe eta haserre bihurtzen zara astetan zehar. Biologikoki diseinatutako infernu fisiko eta mental bat da. Zura guxatzaile elektrikoanarekin besoetara itzularazteko. Lehena, iruzur perfektua. Lurruntzaren benetako arazoa ez da txarra dela, perfektua dela baizik. Zigarroak teknologia zaharkitu, zikin, kirastu eta sozialki onartezinak ziren. Baina lurruna nikotinak 21. mendean bizirauteko etxe-etxean behar zen softwarearen egunaraztea da. Garbia eta teknologikoa da, eta badaki. Behin betiko trampa da, hemen dago maistra iruzurra. Estres arintzeko edo erlaxatzeko lurruntzen zarela uste duzu, baina hori gezur biologikoa da. Lurrunak ez zaitu lasaitzen.
aurreko dosiak eragindako antsietatea eta estresa aldi baterako arintzen ditu. Gurpil zoro perfektua da. Arazoa sortzen duzu abstinentzia eta gero zeure buruari saltzen diozu konponbidea. Lurrura 30 minuturo. Funtsean, hileroko harpidetza ordaintzen ari zara normal sentitzeko. Lehen dainik zenuen estatu bat. Oinetakoak egun osoan bitaia txikiago eramatea bezala da. 5 minutuz kentzeko plazer handiagatik bakarrik. Zure neurokimika piramide eskema bihurtu duzu, eta zuzara inbertitzaile eta galtzaile bakarra. Industriak lortu du aire zaporeduna ordaintzea. Aire horrek berak eragin dizu antsietatea sendatzeko, eta zuk beste zulo bat ematen duzun bitartekoa kontrola duzula pentsatuz. Haiek barre egiten dute bankura bidean. Hori da dena gaurkoz.